刚到那里。
Itxami bezaz, balen gitarra egoio zuen lorri. Bueno, guri egitxe esan, hasieratik guztu izan jaku bersioak itxia eta gabeko lehenengo bersioak inguaz Irlandatik datorren talde baten eskutik Dublin aldetik Thin Lizzy taldearen bersioa joko du segidan nako Cowboy Song izenekoa da. I'm just a cowboy down on the trail. Starlights, the campfire.
cold. How sweet. So I ride out to the old city. Let me go now. Ride me to Rio.
euskaraz, gure ama hizkuntzaz berbaitzen daban kanta batekin gua segidan. Nako anaia zarra da. Asmoz denda baten sartu eta egun hor okian meseteen erramentako notena anaia zara gure ama hizkuntza Anaia zarra, guntzen ibiarra, gure ama hizkuntza, euskeria. Bueno, rock and roll batekin gua segidan, zoritxarrez, bakerraz mintzodan kanta bat, baina baita bakeaz ere, uso txuria. So Julian and
Bueno, minututxo baten akustiko batzuk joko ditugu segidan. Normalian olako antzoki baten, bestelako doinuak entzuten dira. Eta burrokan hor pixka batekin etorri gira, da, abestetik olako isitasunak egin den, da hori, esan du, kanta akustikoa joko dauzea. Beste eskapo india da, Beste mota bandurako alkixak gabe dabe. Un rollo mimbre. Este rollo da. Gure azkeneko diskoko beste kanta batekin goa segidan. Honako maitasunaz mintzodan kanta bat. Eta ez kasu honetan mezu on batekin gainera. Joan da, izeneko kanta. Shooting
Don't
musikan. Eta, bueno, gu guriakin rock and roll pixka batekin jungo gara, beste aspaldiko kanta batekin, rockero zaharrak seguru aski ezagutuko zuen kanta bat, onako Don't Believe a Word, ez sinistu, itzik. Hey, the band! Bueno, beste rock and roll batekin gua segidan, nako, bueno, rock and roll baina pixka baixa, hard rock barruan sartuko genuen. Hori! Gure bigarren diskotikan, Blues Australia izeneko diskorentotikan, Kaxa.
asko donari. Bueno, eta maitzen guaz, beste rock and roll bat, eskualdiko klasiko bat. Bi bizardun handik, egin zuten klasiko handi bat, onako Tash izaneko hau zen. Atzealdean, bateria nazian, baketak eskuan dituela, taldeko gaztiena, Elur Arrieta. Hemen eskuinaldian, zeben ezkerraldian, taldeko Rubixo, begiro dina, Basuan, Inigo Araujo. Ezkerraldian, zeben eskuinaldian, gure taldeko Iñaki Izkurdun eta Majua. Gitarran gure aspaldiko laguna taldean berrixena, Patxi Zabaleta. Lehen gitarran, erdindikoetan eta baita batxetan ere, taldeko sortzaileetako bat, veteranetako bat, Aitor Badiola gitarra. Blues harmonikan oso joan, taldeko adina mintzaten duena bai, baina animan gaztiena, harmonikan, Joseba Alonso Hippie. Hona eskerrik asko danari, etortzia batxikan, eta animo beltzen kontzertu batian, berriro ere, espero gozatu izan abentzatzuek, guk ala egingo guta. Beste ingeaz, amaitze guaz, eskerrik asko etortzia batxikan, da beste bat arte.
Masure! Bueno, gure diskoko beste kanta batekin goa segidan, gure kantarik gogorrenetako bat bizitzaren trapezista desu. berotasuna gaurkoan, ematea da txikan, musio handi bat, amama, 80 urteekin, amen, rock kontzertu baten. Eskerrik asko aldori tortzia da txikan. Eta maitxo horretzikan, galeratxo bat egingo dizugu. Are you ready to roll? Are you ready to roll? Are you ready to roll? 'Cause we are!
Xabi, horria musika jarri da zen hona, Eskerrik asko. Bueno, beste kantatxo bat, beste moldaketa joko dugu eta binkoan bai agurtzen gara. Eskerrik asko dan hori, tortzia den txikan. Eta hori.